Pixa taldearen xede nagusia hizkuntzaren prozesamenduaren arloko ikerketa lana egitea da. Arlo zabal horren barruan, euskararen gaineko ikerketa aplikatua da gure helburu nagusia. Baina beste hizkuntzen gaineko ikerketa eta produktu komertzialen garapena ere gure zeregilen artean daude. Gaur egun, informazio eta ezagutza kopuru handia dago formatu digitalean, eta ematen du mundu digitalean ez dagoen hizkuntzak desagertzeko arrisku handiagoa izango duela. Beraz, euskara bultzatu nahi bada eta Europako beste hizkuntzen mailan edo gertu egotea nahi baldin badugu, hizkuntza teknologiak bultzatzea ezinbestekoa izango da. Hizkuntza teknologi horiek lagunduko dute euskara mundu digitalean baliagarri, erabilgarri eta ikusgarri egiten. Sintaxiak esaldiaren egitura zein den eta esaldi horretako elementuak nola eta zein hurrenkeratan elkartzen diren aztertzen du. Sintaxia funtsezkoa da morfologiatik arantzago joan nahi duten aplikazioak eta tresnak garatzeko. Dokumentu bilatzaileak, galdera erantzunen sistemak, itzulpen automatikoa, testuen simplifikazioa, testuen laburpenak eta abar. Tresna horiek guztiek erabiltzaileari lagunduko diote testuetatik informazioa ahalik eta modurik zehatzenean lortzen eta bilaketa hobeak egiten sarean. Zuhaitz bankuak sintaktikoki etiketatutako korpusak dira. Horren adibide dugu euskararen prozesamendurako referentzia korpusa. Korpus hori dependentzia gramatika ereduari jarraituz etiketatu da. Horrela, korpus horretako esaldi bakoitzeko elementu lexikoak binaka lotuz, esaldiaren zuhaitz sintaktikoa lortzen da. Lotzen diren bi elementu horietako bat gobernatzaile izaten da eta bestea mendekoa. Eta bien arteko erlazioa adierazten da. Esaterako, Jon etorri da, etorri izango litzateke gobernatzailea eta Jon horren mendekoa. Eta Jonek subjektu funtzioa betetzen duela esaldi horretan adierazten da. Mota honetako korpusak oso erabilgarriak dira hizkuntzaren prozesamenduan, bai analizatzaile sintaktikoak garatzeko eta ebaluatzeko, eta bai azterketa linguistikoak egiteko. Sintaxian orain dugun erronka nagusia da dependentzia unibertsalen proiektuan aurrera egitea. Nazioarteko proiektua da hori, eta proiektuaren ideia nagusia da hainbat hizkuntzatako dependentzia ereduan oinarritutako zuhaitz bankuak etiketatze eskema estandar berera egokitzea. Hainbat hizkuntzatako dependentzia zuhaitzak modu berean etiketatuta izateak aukera emango du hizkuntza askotan erabiliko diren analizatzaile sintatiko estatistikoak garatzeko eta hizkuntzen tipologiaren araberako azterketa sintaktikoak egiteko. Esan beharra dago, euskarazko zuhaitz bankua dependentzia unibertsalen eredura egokituta, euskara hizkuntzaren prozesamenduan kokatzen den nazioarteko proiektu garrantzitsu horren partaide izatea lortu dugula.